Arratsaldeon, Roberto Pérez Elorza nauzue, ingelesa irakaslea eta Hezkuntza Departamentu Euskara ataleko teknikaria. Azken urteotan hizkuntzen ebaluazioan ibili naiz, batez ere Europako elkarte batean. Eskatu didate edo planteatu didate ea informazioan ematen dizudan momentu honetan. Zuetako momentu hau importantea da erabakiak hartzeko, ezta? Aukera handia daude eta segurazki zalantzak izango dituzue. Horretarako ezinbestekoa duzue informazioa. Bide guztietatik eta ahalik eta neutroen. Nik hurrengo pausoetan kontatuko dizuet hezkuntzan sistema nolakoa den Nafarroan. Zenbat eredu dauden eta horien barruan zenbat programa ditugun. Nafarroak 3 eredu eskaintzen ditu. A, G eta D. G eredua, tradizionala esan dezakegu, betidanik izan dena, bada erderaz ikastea, gaztelaniaz, besterik ez. Ez dago euskararik eta ingelesa irakasgai bezala, beste irakasgai batzuk bezala ikasten da. Gero A eredua dugu. A ereduan, G ereduan bezala, gaztelaniaz ikasten da. Irakasgai arruntak gaztelaniaz ikasten dira eta gaztelaniaz ikasten ez direnak dira ingelesez, ingelesa, noski, eta euskaraz, euskara. Eta gero, D eredua dugu. D ereduan ikasteko hizkuntza irakasgai guztietan euskara da, bi salbuespen izan ezik, noski, ingelesa eta gaztelania. Bi hauek irakasgai bezala, astero ordu batzuk hizkuntza ikasteko. Esan dudan bezala, 3 eredu ditugu, eredu horien barruan programak daude. Lehen hezkuntzan hizkuntzak ikasteko programak deitzen dira, PAI, eta bigarren hezkuntzak atal elebidunak. Programa horietan egiten dena da ingelesa indartzea. Kasuren batean frantsesa ere bai, baina gehien bat ingelesa indartzea. Eta nola indartzen da, ingelesa orduak emateaz gain, beste irakasgairen bat, hori da edukiak, kurrikuluma ematen da ingelesez. Horri esaten zaio kurrikulum integratua. Ikusiko duzun bezala, D ereduak duela 30 urte egiten duna, da gero komentatuko dugun kontzeptu bat, hori da hizkuntza eta edukiak batera ikastea. Pentsatu behar duzue D ereduko Nafarroa gutxienez, zonalde askotan D ereduko ikasle askok ez dutela etxeko hizkuntza bezala euskara, eta orduan aldi berean beren garatzen dituztela hizkuntzak eta edukiak. Horri gero esango diogu CLIL ingeleraz, edo edukiak eta hizkuntza batera ikastea. Europako Kontseiluak garbi zuen duela urte desente Europan hizkuntza asko daudela eta Europako egoera naturala eleaniztasuna dela. Herrialde askotan hizkuntza bat baina gehiago dagoelako eta osotara hizkuntza asko aurkitzen alditugulako. Horretarako elkarte batzuk bultzatu ditu eta elkarte hori lanak eman dizkie eleaniztasunari laguntza emateko. Adibidez, Hezkuntza Departamentua alteko kidea da, hori da Europako hizkuntzen ebaluatzaileen elkartea. Lehen distantziak neurtzeko 1000 neurri mota baldin baziren, duela gutxi arte hizkuntzak neurtzeko bakoitzak bere neurria zuen, eta ez zegoen bat egiteko modurik. Momentu honetan, atera zen Europako markoa, eta marko hortan markatu ziren bideak metro hori da denok modu berean, era berean hizkuntzak neurtzeko Europa osoan. 6 maila markatu zituen. 3 hizki, berriro hizkiekin gaude gaur, A, B eta C, eta horien barruan bat, bi, A bat, A bi, B bat, B bi, eta C bat, C bi. Eta hemendik 15 urte barru
ze hizkuntza maila izango duen nire seme-alaba, ezta? Hori izan daiteke, pentsatu behar duzue, 9 urte haur eta lehen hezkuntzan, gehi 6 urte bigarren hezkuntzan, kokatzen garela 2028an. Eta, bueno, orain esatea zerrantatuko den zientzia fikzioa ez bada ia. Baina bai esan dezakegu, gaur egun egoera ikusita, gutxi gora bera, non egon daiteken hizkuntza bakoitzean. Hizkuntza bakoitzean ze maila izango duten. Hasiko gara gaztelaniarekin. Esango dugu gaztelania, gizartean dagoen hizkuntza da, eta berez ez da egiten azterketa bat markoaren arabera ze maila duten neurtzeko. Baina esan dezakegu, adin horretan, 18 urte inguru dituztenean, ikasleek beraien hizkuntzan lortzen dutela B2 C1 arteko maila. Bigarrena ingelesa izan daiteke. Ingelesan ze maila lortzen duten lotuta egonen da programekin, baina hasiko gara gaur egun neurtuta dugunarekin. Gaur egun badakigu ikasleek A, G eta D ereduetan normalean B1, B2 arteko maila lortzen dutela. Bai, esan dezakegu asko B2 maila inguruan daudela, baina bloke handi bat oraindik gelditzen dela B1ean. Eta, gutxi batzuek C1 mailaraino iritsiko dira. Pentsatu behar dugu ikasleak ikustean ibilbide ezberdinak izan dituztela eta batzuk ingelesa indartu dutela beste modu batzuetan. Esan dugun bezala, hori izango litzateke A, G eta D ereduetan kontuan hartzen badugu ingelesa indartzeko programetan sartuta badaude, orduan segurazki panorama aldatuko da pixka bat baino gehiago. Oraindik ez dugu neurketarik izan, oso gutxi iritsi dira hain horretaraino. Eta bukatzeko euskara. Euskaran 3 eredu ditugu, baina G ereduan ez dago euskararik, orduan A eta D gelditzen zaizkigu. A ereduan, ordu kopurua gutxi gora bera ingelesarena den antzekoa izan da, eta maila antzekoa bada. Normalean B1, B2 ingurun gelditzen dira. Eta D ereduan hor neurketa gehiago dugu. Pentsatu behar duzue euskararen kasuan kanpoko azterketak egiten direla normalean, eta hor badugu neurtzeko termometro urtero. Esan dezakegu gaztelaniaren antzekoa direla emaitzak, oso lotuta bai daude adinarekin. Eta adin horretan hizkuntza batekin egin daitezken gauzekin. D ereduan, normalean, B2 patxiergo mailan guztiek lortu dute, eta eguneko polit bat C1ean sartzen dela, esaten dugunean eguneko polita izan daiteke eguneko 30 piko inguru. Konbentzituta nago eta D ereduaren aldeko apostua egiten dut, pentsatuta hizkuntza gehiago lortzen dituela, ez da bakarrik hori. Horietako bat gure hizkuntza dela, eta ni garbi daukat D ereduak eskaintzen dizula zurea, eskaintzen dizula gaztelania, gure gizartean erabiltzen den hizkuntza, euskararekin batera, eta ematen dizula aukera ingelesa modu duinean ikasteko, eta segurazki etorkizunean beste batzuk. Hala ere, orain zuen momentua da. Importantena ez da persona baten irizpidea jarraitzea, baizik eta informazioa biltzea, eta informazio guzti horiekin erabakia hartzea. Bakoitzak berea, eta inorena ez da izango egokiena. Bakoitzak bere seme-alaben etorkizuna hemendik aurrera markatzen lagunduko duelako.